Bueno, Agustin, Tolosanko elkarteak San Juanetarako ere kanpaina berezia antolatu dezu aurtengoan. Nolako izango da kanpaina hau edo zertan oinarrituko? Bai, bueno, Tolosanko elkarteko bazkide diren dendak, boleto batzuk gaituko die banatzen, egiten dituzten, bezorek egiten dituzten erosketengatik, boleto hauek zenbaki bat izango dute, eta ekainaren 28an, goizeko 10:00etan zozketa egingo dugu. Zenbaki bat atako dugu, eta zenbaki horrek daukan boletoa identifikatzen duen pertsonak bidai bat irabaziko du. Zozketa honetan parte hartzeko beharrezkoa da Tolosanko bazkide diren dendetan erosketak egitea orduan, ezta? Bai, beharrezkoa da, boletoak edo biletak edo lortu ahal izateko. Eta zozketan zer zozketatuko duzue? Bueno, esan bezala, bidai bat zozketatuko dugu, 2.000 euro arte banatuko dugu, edo 2.000 eurora arteko bidai bat zozketatuko dugu, eta ez dugu finkatu nahi izan ez nora, zenbat pertsonentzat eta gauza guzti baizik eta hori jarri dugu prezio bat, edo finkatu dugu ditugun 2.000 euro horiek, eta irabazleak berak jakingo du zerekin duen bakarrik joan, bikotarekin, lagunekin, familia osoarekin, berak jakingo du zerekin sari honekin. Esan zuek, bonbo asko ematen diozuela San Juanetako eta Gabonetako kanpainei, kotxeak ere zozketatu dituzue, oraingoan nolatan bidaia, zerbait desberdina egitearren edo? Bai, zerbait desberdina egiteagatik, ez? Bai, esango nuke interesgarria iruditzen zait jakitea, hori zozketa ekainaren 28an egingo dugula 10:00 irabazleak edo txartele saria duenak bi aste izango ditu identifikatzeko zein den, txartelarekin noski, txartela irabazlearekin, eta bi aste horietan ez baldin identifikatzen beste zozketa bat egingo dugu uztailaren 13an. Beste bi aste izango ditu identifikatzeko bigarren irabazle honek, eta inorez balitzea agertuko txartel irabazlearekin saria eman gabe geldituko litzateke.